Bueno, hirugarren ekuazio orain. Hau, ustot, simplena dela. Hemen ez dira mugimendu gehiegirik egin behar, bakarrik. Hemengo minus bi, bestaldera ekarri, berdin 0 ipintzeko, eta segituan ja formula aplikatu. Beraz, minus bi x karratu, gehi iru x, gehi bi, berdin 0, eta hemen formula aplikatu. X berdin, minus b, minus iru, plus minus erro. B berbi, iru berbi, bederatzi. Ken lau bider bi, bider minus bi. Zati, bi bider minus bi. Hemen barruan daukagu. Minus lau bider bi, minus sortzi bider minus bi, da, gehi amasei. Bederatzi gehi amasei, geratzen da 25. Bai? Bederatzi gehi amasei, jongo nazi pintzen dana, pizkate zuek ez galtzeko. Erro 25, zati minus lau, hau da. Minus iru, plus minus, bost, zati minus lau. Paus honetan, batzuk, ez duzue egiten erro 25 bost dala, eta hemen ipin izan duzue 25, hemen txe. Kontu sakastontu hauekin. Pena bada. Vale? Bueno, perdón. X-a izango da. Edo minus bost, minus iru, gehi bost, zati minus lau, hau da. Bi zati minus lau, minus bat biren. Edo minus iru ken bost, zati minus lau, hau da. Minus sortzi zati minus lau, hau da, bi. Beraz, soluzioak dira. X berdin minus bat biren, X berdin bi. De acuerdo? Remedio es.